Argazki digitalaren prozesua, argazki kamera piztu eta argazkia ateratzeko prestatzen garenean hasten da. Eta argazki hori paperean inprimatzen dugunean edo album elektroniko batean kokatzen dugunean edo posta elektronikoz bidaltzen dugunean bukatzen da. Ikus dezagun prozesu hori oso osorik eta urratsez urrats. Hasi aurretik, aholku bat. Daramazuen argazki kamera berria edo ez ezaguna bada, haren ezaugarrien eskuliburua arretaz irakurri. Han agertzen diren argibideak laguntza handikoak izango baitzaizkizue argazki kameraren ahalmenak ezagutzeko. Argazki kameraren aginteen ezaugarriak ikasi ondoren, erabaki dugun argazkia ateratzeko agindu egokiak aukeratuko ditugu. Zenbateko bereizmenarekin eta konpresioarekin gorde nahi dugun argazkia ere esan beharko diogu argazki kamerari. Doitu beharrekoak behar bezala doitu ondoren, koadroa aukeratuko dugu eta kliska egingo. Argazkia egin eta berehala LCD pantailan ikusi ahal izango dugu emaitza. Gustukoa bada, gorde egingo dugu. Gustukoa ez bada, ezabatu eta errepikatu doitzekoak beste era batera doitu eta gero. Horixe da argazkilaritza digitalaren abantailarik handienetako bat. Egindako argazkia egin eta berehala ikus daitekeela, errebelatzeari itxaron beharrik gabe. Urrengo urratsa, argazki kameraren argazki biltegian, memoria txartelean, gorde ditugun argazkiak ordenagailura deskargatzea da. Horretarako ez da beharrezkoa memoria txartela bete-betea izatea. Gure argazkiak ordenagailu batera deskargatu ahal izateko, beharrezkoa da ordenagailuan bertan izatea argazki kamera digitalaren fabrikatzaileak emandako driverrak. Argazki kamera eta ordenagailua USB izeneko kable batez konektatzen dira. Horrela, ordenagailuak argazki kamera biltegi gisa onartuko dizu eta argazkiak kopiatzea ahalbidetuko diskete batekin edo CD-ROM batekin arituko bazina bezala. Argazkiak ordenagailuan dauzkagularik, lehenengo lana argazki horiek monitorean ikustea izango da, gure lanerako egokienak aukeratzeko eta gordetzeko. Izan ere, monitorean LCD pantailatxoan baino errazago antzemango ditugu akatsak. Akastunak baztertu eta egokienak aukeratu ondoren, ordenagailuan ikusteko bilduma bat egitea erabaki badugu, bilduma hori antolatzeko aldez aurretik erabakitako moduan gordeko ditugu irudi guztiak. DVD irakurgailu baten bidez telebistan erakusteko badira, CD-ROM batean grabatuko ditugu. Argazkietako irudiak ukitu nahi baditugu, argazkiak lantzeko programa bat beharko dugu. Programa horrekin, irudi bakoitzari neurriak aldatu, ebaki, beste elementu batzuk gehitu, koloreak aldatu, akatsak zuzendu eta horrelakoak egin ahal izango dizkiogu. Bai ukitutako irudiak, bai jatorrizkoak, guztiak inprima daitezke paperean. Paperean egindako kopia horren kalitatea lau faktoreren araberakoa izango da.
jatorrizko irudiaren kalitatearen araberakoa, irudiaren gainean egindako aldaketen araberakoa, inprimagailuaren kalitatearen araberakoa eta inprimagailuari ipinitako paperaren kalitatearen araberakoa. Argazkiak lagun bati bidali nahi izan ezkero sarearen bitartez, kontuan izan behar duzue argazkien bereizmenak baldintzatu egiten duela artxiboen joan etorria sarean. Web horri batean kokatu nahi baduzue ordea, lanen kalitateak kezkatuko zaituzte. Halakoetarako, web horrian jarri aurretik, argazkiak ertaineko bereizmenean egin ditzazuen eta ordenagailuan uki ditzazuen aholkatuko dizuet. Argazkien miniaturak sortzea aukera ona da. Horrela, web horria irekitzen dutenek, interesatzen zaizkienak bakarrik deskargatuko dituzte.